Hementxe gaude, berriro ere aurten gure Wikin telebistarekin saio desberdinak izango ditugu astean zehar, gure Wikin barne eta protagonista interesgarriak. Hasteko ponentzia bat izango du presentzialki Jaime García Cantero. Berarekin hasiko gara aurtengo edizioko Wikin telebistarekin. Lo comentaba, vamos a tener diferentes protagonistas. Esan dugu euskaraz, protagonista ezberdinak izango ditugu, oso gai interesgarriak, Wikin TV honetan, bigarren urtez, eta gai hauek aurrez aurre ere jorratuko ditugu Wikinen, Donostian, plataforma bat da, gogoeta sustatu nahi duena, ezagutza partekatu eta elkarrekin banatzeko zerikusia daukana, eta berrikuntza Donostiatik zabaldu nahi duena. Eszenatoki hibridoa daukagu gaur egun, behar bada arinegi iristen ari gara hibridotasun horretara pandemiaren ondorioz, baina zein da testuinguru horretan gizakion eta teknologiaren arteko harremana? Esklaboak gara teknologiarekiko, edo gure zerbitzura dagoen tresna bat da. Hori da, gai honet, aste honetan landuko dugun gaia, eta gaur beste protagonista bat daukagu, da inaugurazioko ponentzian izan genuen islaria, Jaime García Cantero, analista independentea da, Retina, El País egunkariko Retina eduki zuzendaria da, eta berak esaten du utopia bilatzailea dela. Kaixo, Jaime? Egia esan, kurrikulum hori zoragarria da, ni utopia bilatzailea naiz, ez da? Bai, hori da nire kurrikulumeko alderdirik divertigarriena. Hori da guk egiten duguna. Mundua aldatzen duten ideiak bilatzen ditugu. Horixe da, hain zuzen, zuke lehen aipatu duzuna, gizakion eta teknologiaren arteko harremana guk lantzen duguna. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkizut, Donostiako sustapenaren izenean, Wikinen deiari erantzun izana, eta aste honetan gurekin egotea. Beti da plazer handia Donostiara joatea, aitzakia guztia dira onak, eta hau bereziki aparta. Beraz, oso pozik nago hemen egoteaz. Jaime, zu izango zara moderatzailea, aste honetako hasierako jardunaldian, eta galdera da, historiako teknologiarik disruptiboena den adimen artifiziala. Oso mai inguru interesgarria izango da. Bai, hori egia da, oso partidu interesgarria da, badirudi mendeko partidua dela, Atletikek eta Errealak jokatzen dutenean bezala, eta galdera interesgarria da, ze teknologiak bizitza aldatzen du, eta zentzu horretan galdera da, suak edo gurpilak baino garrantzi handiagoa izango duen ala ez, eta ez dakigu, baina argi dagoena da, pertsonekin zein harreman duen aztertu behar dela. Ze teknologiak egiten duena da, gizakiok tradizionalki egin izan ditugun gauza batzuk egin ditzaketela. Eta beraz, teknologia hori aldatu egiten da, eta gainera aldatzen dugu guk egiten duguna, eta guk etorkizunean egin ahal izango duguna. Eta hori da beste teknologia batzuekiko alde nagusia. Horrek hobetu egiten ditu gure gaitasunak, eta gainera guk dauzkagun jarrerak ere aldatu ditzake. Ez da bakarrik zer egin dezakegun, baizik eta zer garen. Eta horri buruz hitz egingo dugu. Ari zara gai sozialei buruz hizketan, eta hitz egin dugu jarrerei buruz. Ikusi dugu neutralen gizartean adimen artifiziala txertatzeak erraztu egin dituela ataza batzuk, baina murriztu egiten dituela interakzio pertsonalak. Ados zaude horrekin? Nik uste dut adimen artifiziala orain fase konkretu batean dagoela, eta momentu honetan batez ere adimen artifizial hori erabiltzen ari garela interakzio hori lantzeko. Orain egiten ari diren analisiek erakusten dute adimen artifizialaren erabilera partziala egiten ari garela. Hau da, gai izango gara laguntzaile virtual batekin komunikatzeko, baina horrek ez du esan nahi pertsonekin gutxiago komunikatuko garenik. Oraindik shock momentuan gaude eta jarrera aldaketa bat ikusten ari gara. Beste teknologia batzuek murriztu aldute guk besteekin interakzionatzeko daukagun gaitasuna, hori litzateke galdera. Egiten dutena da aldatu, gauzak beste modu batera egin. Ez da interakzioa desagertzen denik, baizik eta beste modu batera egiten duguna. Nik uste dut hor badagoela pesimismo eta katastrofismo digital bat, oraindik ere
gai gara pertsonok gure autuak egiteko, eta garrantzitsua da, zentzu horretan, algoritmoa ez erabiltzea aitzakia gisa. Adimen artifiziala ez da aitzakia. Ez da hori gertatzen adimen artifiziala dela bide, baizik eta guk hautatzen dugulako, guk hartzen ditugu erabakiak, eta une honetan hartu egiten ditugu erabaki horiek. Komentatu dugu, sartzen ari garen testu inguru horretan, eta irakurtzen ari naiz, zure hitzak dira, garaia da, segurtasunari agurre esan, eta improvisazioan oinarritutako esparruetan sartzeko. Lan proposamen dinamikoak, improvisazioa, talentua, berrikuntza, eta ezberdinaren aldeko apustua nagusi diren esparru horietan. Askotan pentsatu izan dugu, eta batez ere lan esparruetan, lana dela orkestra klasiko bat, baina nik esaten dut mundua jazza dela. Eta Donostian asko dakizue horri buruz, jaialdi zoragarria daukazuelako, baina jazz horretan birsorkuntza dago. Fusionatu egiten dira interpretea eta musika, beti da pixka bat ezberdina, beti aldatzen da zerbait, abiadura, pixka bat astiroago, pixka bat azkarrago, eta hori basua jotzen duenaren arabera izan daiteke. Hori metafora bat da azaltzeko errepikatzea ez dela gauzak egiteko modua. Hori zalantzan jarri behar da. Ez beti horrela egin delako mantendu beharra dago. Beraz, musika klasikoaren eta jazzaren arteko konparaketa hori interesgarria da. Ulertu behar dugu gauzak errepikatzeak ez duela esan nahi hobeto egingo direnik. Eta hori gertatzen da musika klasikoan. Beethovenen 5. sinfonia jotzen duzun 20. aldian hobeto egongo da edo ez. Eta gainera oso ona izan zaitezke gauza bat oker behin eta berriz egiten. Bai, hori egia da eta aintzat hartu behar dugu rol aldaketa ere egoten dela. Orkestra klasiko batean bigarren bibolina beti izango da bigarren bibolina, ez dago aukerarik aldatzeko. Ostera, jazz banda batean guztiz ezberdina da egoera. Saxo tenorra jotzen ari dena, saxo basua jo dezake eta beste edozein instrumentu ere, eta improvisazioa dago, sortu egiten da. Zentzu horretan, badago likidotasun bat eta etorri bat bizitzan aplikatu behar duguna. Ulertu behar dugu bizitza aldakorragoa dela eta orain sartzen ari gara dimentsio horretan. Eta gainera hori kudeatzen jakin behar dugu horrekin bizitzeko, ez da? Bai, eta filosofo batek azaldu zuen koronavirusa ez dela izan munduaren amaiera, baina bai mundu baten amaiera. Eta hain zuzen mundu hori da ziurtasunena, gauza ziurrena. Lehen jakintzat ematen genituen eta ziurtzat ematen genituen gauza batzuk eta ikusi dugu zalantzan jar daitezkeela. Orain ikusi dugu ingurunea eta testuingurua konplexua dela eta erantzun simpleek ez dutela balio, galderak konplexuak dira eta horren bestez erantzunek ere eskatzen dute perspektiba zabala hartzea eta beste gauza batzuk hautematia, baina hori da orain daukagun egoeraren ezaugarrietako bat. Zuri ez zaizu krisialdiari buruz hitz egitea gustatzen eta pandemiari begira ere esan duzu eredu aldaketa bat dagoela, gauza batzuk betirako aldatuko direla. Orduan galdera litzateke norantz goaz zein eredu hartuko dugu. Nire ustez, hau onartzea kostatzen zaigun gauza horietako bat da. Izan ere, betikoa ezagutzen dugu, baina gauza berriak ez ditugu ezagutzen. Orduan, ziurtasunetik ziurgabetasunera pasatu gara, eta ingurune berri horretan ikasi behar dugu gure egunerokoan ziurgabetasun horrekin bizitzen. Batzutan zaila da ulertzea eta zaila da hori onartzea. Ziurgabetasunak beldurra ematen digulako eta ziurgabetasun likidoa dagoelako. Filosofo aleman bat ere badago bere alakoaren kulturari buruz hitz egiten duena eta gauzak desagertu egiten direla dio. Baina hori da guk orain daukagunaren parte eta egin behar duguna da horrekin ez obsesionatu. Ez dugu beltzarga beltz horiekin obsesionatu behar, gauza batzuk gertatu egingo dira, ez dago gure esku eta ezin dugu jakin virus bat etorriko den edo elurte bat aurten gertatu den bezala, ez dakigu Suezko kanalaren erdigunean itsasontzi bat geratuko den eta ezingo den pasatu eta guk hori ezin dugu aldatu.
beltzarga beltz horiek hor daude eta gertatuko dira, baina gure esku daudenak dira errinozeronte grisak. Hau da, gure eguneroko bizitzan, gure gizartean, gure hirian, gure erakundeetan dauzkagun kontuak. Askotan ez ditugu ikusi nahi, baina horrelako arazoak sortzen direnean ikusten dugu horrelako kontuek ez digutela aurrera egiten uzten, eta orduan behar ditugula erakunde moldakorragoak eta erabakitzeko gaitasun azkarragoarekin. Eta horrek ez dauka zer ikusirik krisialdeekin edo pandemiekin, horrek egiturazko arazoak ditu iturri, eta konpondu egin behar dira, lortu behar dugu parte hartzaileagoak izatea, moldakorragoak izatea, eta horri esker edozein arazori emanalko diogu erantzun egokia. Galdetu dizut zein izango diren ikusiko ditugun joerak eta ari zara erantzuten, baina ez dakit horiek ikusiko ditugun edo zuk ikusi nahiko zenituzkenak diren. Niri asko gustatzen zait etorkizunei buruz hitz egitea, pluralean. Alde batetik dauzkagu etorkizun posibleak eta ia mugagabeak dira, eta azken urtean ikusi dugu espero genuena, baina askoz ere aukera gehiago dagoela, gero badaude batzuk probableagoak direnak, eta azkenik badaude nahiko genituzkeen etorkizun batzuk ere. Hiritarrek eta politikariek, gure erakundeek lan egin behar dute lortu nahi ditugun etorkizun horiek lortzeko. Euki behar dute oso argi zer nahi dugun gizarte gisa, nora iritsi nahi dugun, eta ulertu behar dute etorkizun hori gaur hasiko dela eta gure esku dagoela. Zentzu horretan, eta horren beste zientzia fikzioa ikusita eta telesaiak ikusita, badirudi etorkizuna idatzita dagoela eta beste norbaitek erabakitzen duela. Baina hiritar gisa eta honek hiriei asko eragiten dien neurrian, beharrezkoa da guk erabakiak hartzea, ze guk erabaki horiek hartzen ez baldin baditugu, beste batzuek hartuko dituzte guretzat eta gure kontra etorriko dira. Beraz, zentzu horretan oso garrantzitsua da lortu nahi ditugun etorkizunak lortzeko erabakiak hartzea. Eta nik uste dute galderari erantzun da, badaudela hainbat joera aldi berean. Joera horiek denok ari gara ikusten, horietako batzuk, ikusten dugu batzuek teknologiarekin zer ikusia dutela, eta beste batzuek ez. Aste hau horren adibide da, ez? Teknologiaren barruan ikusten dugu adimen artifiziala gaiendu dela, hori da joera nagusinetako bat, eta urrengo joera bat mundu kuantikoarekin dago lotuta, Donostian ikusten ari gara, nik uste dut etorriko dela, eta horri 3. bat gehituko nioke, eta hor blockchain mundua sartuko nuke. Baina ez eredu banatu gisa, baizik eta eredu ireki gisa. Hau da, eredu dezentralizatu gisa, eta uste dut hor gai asko landuko direla. Baina niri interesatzen zaizkidanak dira joera sozial, teknologiko eta politikoak, teknologiatik abiatutak sortzen direnak. Pandemia honetan ikusi dugu badagoela mundua antolatzeko mundu berri bat, eta erraldoi teknologikoek gainera estatu batuak dauzkagu, hori bagenekien, baina hoien artean Txina ere badago, eta batzuetan ahaztuta geneuzkan. Kendu behar dugu burutik, Txina merke eta kopiatuta ekoizten duen herrialdi bat delako ideia, eta Txinak beste edozein herrialdek baino gehiago inbertitzen du adimen artifizialean, eta ikusten dugu nola alde batean estatu batuak dauden, bestean Txina, eta nola mundu osoa atzean dago. Horrek esan nahi du, birpentsatu egin behar dugula zer den Europa eta zer diren gure hiriak, eta Donosti ere zer den eta nora goazen. Egin behar duguna da, gertukoa eta teknologia apur bat etxekotzea. Teknologiak ez du esan nahi globala izan behar denik, teknologia ez dago bakarrik Silicon Valley, dena ez dago kanpoan, teknologia hemen, tokian ere badago, eta horretarako baliagarria izan daiteke. Eta innovazio sistema bat eukitzea, hemen adibidez talentua konektatzeko, egiten dugun bezala sustapen agentzian, zer izan nahi dugun, hiri bezala erantzunalizateko. Bai, hor sustapena sekurako lan egiten ari da, ekosistema hori sortuz, topagune hori sortuz. Eragile desberdinak, gizarte, enpresa, udal desberdinak ideiak partekatzeko esan dugunari buruz. Hau da, zer izan nahi dugun, nolako hiria nahi dugun, edo nolako hiritarrak izango garen datozen 30 edo 50 urteetan. Pentsatu behar dugu, zer izan nahi dugun, eta ez utzi geure etorkizuna
milaka kilometrotara dauden milioidun batzuen esku. Eta goizean aplikazio bat sekatzen dugunean, beraien kontu korrontean ezagitzen bat dolar gehiago sartzen zaizkie, bai? Ez, entzuten da sekoloen balein, kutxan klink egiten duela, aplikazio batean mugitzen zaren bakoitzean. Hori guztiak kuestionatu behar dugu, eta pentsatu behar dugu, Gipuzkoan edo Donostian edo innovazio lokalak badutela tradizio bat, berrikuntzan, batez ere industrian, ezin duguna galdu, itzuli behar dugu beraz sinestera, benetan berrikuntza lideratu dezakegula, alde batera utzita tontakeriak Silicon Valley berri bat izango gara. Ez gara izango, donostiarrak izango gara, baina uste dugulako gure hiriak potentziala baduela, gaitasuna ere bai, eta behar den ingurunea eta ekosistema duen beharrezkoa, zertarako teknologiak maila lokalean eragina izateko. Eta teknologia erreminta bezala, tresna bezala erabiltzeko, hasi behar da belaunaldi txikienetatik hasita, hau da hezkuntzatik hasita. Zuke Sapiens podcastean esaten zenuen, joan den hilean, aurrera egiteko ez dugula inbeste zalantzan jarri behar ez dakiguna, baizik eta batez ere uste duguna. Eta aurreiritziak bota behar ditugula, aurrerapen teknologikoek lagunduko digute horretan. Hala behar luke, baina beti bezala, teknologia tresna bat da azken batean, eta jakin behar da erabiltzen, hori garrantzitsua da. Horregatik, garrantzia eman behar zaio hezkuntzari eta prestakuntzari, formakuntzari eta talentuari. Nik uste dut hori dela eraldaketa eta iraultza honen zatirik kritikoena izuzen ere, prestakuntza, formakuntza. Zuk diozuna oso interesgarria da, teknologia zerbaitetarako erreminta, zerbaitetarako tresna da. Denok ikusten dugu etorkizunak izan behar duela jasangarria eta teknologikoa, baina hori ezin da helburu bat izan, hori izan behar da bitarteko bat, eta horregatik oso ondo zehaztu behar dugu zertarako nahi dugun erabili teknologia, eta nik uste dut gehiegi hitz egin dugula zerari buruz, adimen artifizialaz, big dataz, baina oso gutxi hitz egin dugu zertarakoaz. Eta garbi eduki behar dugu, zertarako nahi dugu teknologia zentzua du, aurrera jarraitu dezakegu, baldin eta jendearen bizitza hobetzeko bada. Hau da, teknologia erabiltzen badugu ez ziketarako, jasangarritasunerako, osasunerako, inklusiorako, demokraziaren kalitaterako, hiritarren partaiditzarako, bai aurrera, guazen aurrera hortik. Baina kontuz, teknologia zertarako, eta hori da garrantzitsuena, eta galderara itzuliz. Dakigula uste duguna eta ez dakigula uste duguna. Beira, historiako momentu honetan informaziorako sarbidea oso erraza da. Inoiz baino informazio gehiago daukagu, baina hala ere, inoiz baino informazio faltsu gehiago daukagu, eta honek kezkatu behar gaitu. Nolatan, honelako tresna zoragarri batek, mundu digitalak, internetek, eta teknologiak, nolatan, ekarri digun buloa, gezurra, manipulazioa, eta gogorra da esateko, baina hori bakarrik salbatu daiteke, o sendatu daiteke heziketaren bitartez. Ezin duzu norbait eduki interneten esaten diren gezur guztien atzetik. Horan ez bakarrik gazteak, mundu guztiak ikasi behar du gauzak zalantzan jartzen, bere burua prestatu behar dugu, geure burua prestatu behar dugu espiritu kritiko horrekin. Berdin da eskolan, edo berdin da unibertsitatean, esnatu behar zaie, hain zuzen ere entzuten dutena zalantzan jartzeko ohitura hori, edo behar hori. Berez, zuk askotan esan duzu, hain zuzen ere, ardura edo kezka hori piztu behar dugula. Nik uste dut hori ezinbestekoa dela, batez ere berrikuntzaaren esparruan. Deskubritzeko pasioa da innovazioa bideratzen duena. Zuk norbaitek duela 5 urte Getarian itsasontzi bat hartu eta munduari inguru bira eman zionean zertarako egin zuen. Bueno, pasio bat eduki zuen eta horregatik joan zen, eta bidaia zoragarri horien arrazoia hori da, eta berrikuntzan gauza berbera da. Hau da, bidaia bat da, azken batean zerbait deskubritzeko.
aruntzago iristeko eta kontu zulertu behar baitugu, berrikuntza, innovazioan, teknologia eta zientzia ezinbestekoak direla. Eta Donostian izan ere oso ondo egiten ari zarete lan hori. Hau da, teknologia eta zientziarekin jolastu. Zientziak ematen dizu aukera aruntzago iristeko, aruntzago ikusteko aurrekoarekin konparatuta. Teknologia esker, daukazu aukera ikusi duzun hori zure etxera ekartzeko eta egunez egun erabiltzea. Horan da, joan etorriko bidaia bat. Eta horretarako aldi berean zientzian eta teknologian inbertitu beharra dago. Eta gure herrian, gure hirietan, zientzian gehiago inbertitu behar dugu, eta zientzian eta teknologian. Eta ari da inbertitzen, bai baina gutxiago. Nik uste hori oso garbi dagoela. Zenbakiak ikusten badituzu, bueno, ez dute historia guztiak kontatzen eta egia da, Donostian hobeto edo gehiago inbertitzen ari dela. Euskadin oroar gehiago inbertitzen dela. Estatuan gainontzeko lekuetan baino gehiago, baina alata guztiz ere beharko litzateke baino gutxiago. Eta beraz, ez da nahikoa esatea, inbertitu behar dugu alako portzentaia bat. Ez, gutxienez, bestek inbertitzen dutena, egin beharko genuke bestela, hau da, garbi balin badago beste leku batzuetan gehiago inbertitzen ari direla, guk ere nonbait jarri behar dugu ere burua. Eta Txinaren adibidea oso esanguratsua da. Gauza gutxiterako behar da baliozkoa. Gutako inork ez genuke bizitzari utzi nahi izango, kursal edo ondoan egoteari, ez. Eta Txinara joan. Baina, Txinak aspaldi apostu egin du teknologiaren alde eta zientziaren alde, ingenieritzaren alde, duela hainbat urte erabaki zuten teknologia izango zela, beraien etorkizunaren zati handi bat, eta begira non dauden. Noski ondorio negatibo asko dauzkate, guk nahi ez ditugunak, baina ulertu behar dugu gauza bat, alea. Oparotasuna nahi balin badugu, berrikuntza behar dugu, eta berrikuntzak inbertsioa behar du. Beraz, inbertitu behar da innovatzeko eta innovatu behar da lehiakorrak izateko. Lehiakorrak izan nahi balin badugu, derrigor inbertitu behar dugu teknologian. Zure esaldi bat gogoratu nahi dut, oso gogo eta interesgarri bat. Gehiago inbertitu behar da pertsonetan gauzetan baino. Eta nola egiten da? Ezinbestekoa da hori. Nik uste dut, batzutan plan batzuk izaten ditugu gauzei buruz, teknologiai buruz, eta gehiago hitz egin behar dugula pertsonai buruz. Pertsonetan inbertitu behar da, hain zuzen ere, Stiklik zek esaten duena, ikasketaren ekonomia da, heziketa maila guztietan, nik uste dut ezinbestekoa dela heziketan gehiago inbertitzea, zientzian inbertitzea, eta beraz zientifikoa, zientzialariak, hau da pertsonak dira zientzia egiten dutenak, jende gaztea eta ez gaztek, zailtasunak balin baituzte beka bat lortzeko, batzutan esaten zuenean zientzian inbertitzea. Hori ez da bakarrik laboratorioak eraikitzea, baizik eta zientzialariai laguntzea, gaur egon oso proiektu interesgarriak egiten ari direnei lagundu. Etorkizunera begira daudelako eta utopiak, lehenago aipatu ditugun utopiak ari direlako bideratzen. Beraz, zientzian, heziketan eta berrikuntzan da inbertsioa, baina pertsonetan beti ere. Ez dut etxairik egin nahi, baina inbertsio hori egiten ari da Espainian, pertsonetan inbertitzen ari da Espainian, beti bezala planak izan baditugu. Duela oso gutxi aurkeztu da, pixka txantxetan diot, ez? Baditugulako plan asko, baina plana batik ukitzea nahikoa litzateke. Oso kritika goxua da zurea, batekin nahikoa litzateke, baina, badira, albiste honak, orain aurkeztu diren aurrekontu orokorrak, ikusiko dugu hartzen diren, ala ez, badirudi baietz, eta badirudi gehiago inbertitzen dela heziketan, zientzian, pertsonetan oroar, eta hortik ondo dago, baina jarraitzen dugu urruti egoten beharko genukenetik, edo beste lekuetan egiten den inbertsio mailatik. Eta gero, hau ez da bakarrik administrazioan arazoa, enpresek ere inbertitu behar dute gehiago.
jendearen prestakuntzan, etengabeko formakuntzan. Oda, burutik kendu behar dugu, bakarrik ikasten duzula, lan bat lortzen duzun arte, eskolan zauden bitartean. Ez. Gero ja, aztu, ez. A ber, ikastea da bizitza osorako lana, eta enpresek eta erakundeek oroar hori garbi eduki behar dute. Inbertsioaren zati handi bat, intangible horietan, eziketan, zientzian, berrikuntzan, enpresek ere egin behar dutela. Bai, duari gabe. Izugarri gustuteko leitzaik izketan jarraitzea zurekin, baina bukatu behar dugu, aukera izango dugu, nola nahi ere, weekend honetan eta ekitaldi presentzialean ere, elkarrekin egoteko, hainbat gauza entzuteko, adimen artifizialare buruz, baina bai galdera bat egin nahiko nizuke, zuk beti ere ikuspegi disruptibo bat daukazulako, nire ikuspegitik, pandemiaren ondorengo garai honetan ikasi aldugu, ikasi beharko genuken guztia. Begira, Marina Garcés filosofak liburu bat argitaratu du honi buruz, oso interesgarria, ea gizarteak garen bezala, ea gai ote garen ikasteko, ala betiko horrekuntzak egiten ditugun. Goizegi da jakiteko zer ikasi dugun. Gauza batzuk ikusten ditut eta beldurra ematen diate. Haietako bat, oso azkar, ahazten ditugula gauzak. Kaletara ateratzen zara eta ikusten duzu zer gertatzen ari den, eta ikusten duzu ez dugula inbeste ikasi eta betiko errakuntzetan erortzen garela. Denbora eman beharko diogu, baina bai uste dut pandemia izan dela kontrasterako proba bat. Ikusteko, berra da, lehenago ikusten ez genituen gauza batzuk. Eta nik uste dut ikasbide batzuk aterako ditugula eta geratuko direla gurekin. Badago bat funtsezkoa dena. Zerikusia duena Donostiarekin, ehundura industriala duelako. Hau da, industria birpentsatu, industrian berriro pentsatu. Zer gertatu da pandemian zehar? Konturatu gara, adibidez, musuko bat egitea, bezalako gauza simplea, Espainian zeuen aukera oso murritza zen. Txinan erosi behar zen, eta edo Indian erosi behar zen oiala, eta eske industria, badirudi garai batean, kanpora eraman da zegoela dena, bai? Eta lezio hori ez du ahaztu behar. Industria funtsezkoa da, benetan, aberastasuna sortzeko, enplegua sortzeko, eta kalitatezko enplegua sortzeko batez ere. Eta horrek gizarte ongizatea sortzen duela. Bai, nik uste dut, hori garbi eduki behar dugula, legia, deslokalizazioarena, globalizazioarena, eta hori guztia, hauzitan jarri beharko genuke pixka bat. Pandemian ikusi dugu hori, eta ikasi behar dugu hori, oso garrantzitsua dela hurbilekoa. Gauzak gaizki datozenean, joan zaitezke Persiako merkatura, negoziatzera joan zaitezke, ea zer lortzen duzun, Txinako musukoak lortzera edo euskal honongoak. Zergatik, galdu dugulako hurbiltasunaren komunitatearen zentzu hori, eta hori oso garrantzitsua da. Bertoko hurbileko industrian birpentsatu, hurbiltasunaz arduratzen jarraitu, eta niri gustatuko litzaidake hori ikasi izatea. Eta badugu belanaldi bezala erronka handi bat, eta da gure planeta salbatzea hain zuzen ere. Eta nik uste dut hor konturatu garela zer izan den aste batzuk pasatzea etxean, itxita, Talking Headsek esaten zuen bezala, hiriak lorez bete egin dira, eta, nik uste dut hori oso garrantzitsua dela. Berrikuntzak, innovazioak pentsatu behar duela guztion onuran eta jasangarritasunean, ingurumenaren mailan, ekonomiaren mailan eta gizarte mailan. Hori oso garrantzitsua da. Apostu hori egin behar dugu. Pentsatu pixka bat, nolako Donosti, nolako hiria utziko diegun ondorengoei, aldaketa hau katedral bat dela, guk hasi duguna eta bestei utziko dieguna. Azken galdera Donostiari buruz, hain zuzen ere, adimen artifiziala hitz egin dugu, eta zer ekarri diezaioke adimen artifizialak Donostia bezalako hiri bati.
Nik uste dut gauza asko, baina buelta emango diogu alderari, noski. Hirietan, inbertitu behar da hiritar adimentsuetan batez ere. Hau da, adimentsuak batez ere hiritarrak izan behar dute. Eta adimentsuago izango dira, informazio gehiago daukatenean, aukeratzeko aukera gehiago daukatenean, eta parte hartzeko aukera gehiago daukatenean. Hau da, horizontaltasun horretan pentsatu behar dugu. Hiria komunitate bat da, eta hiria biztanlek osatzen dute azken batean. Hori da, agia puntua. Eta adimen artifizialak hor, ekarpen handiak egin ditzake. Batetik, alderdi ekonomiko bat badu, enpresei emango die aukera, edo erakunde publikoi emango die aukera efizienteagoak izateko eta produktiboagoak ere bai, hori funtsezkoa da, baina beti kontuan izanik zertarako. Hau da, adimen artifiziala Donostian, zoragarria. Zenbat eta gehiago, hobeto, bai, baina guztion onerako bada. Hau da, Donostian bizi diren pertsonak, edo Donostia ikustera datozenek, bizi kalitate hobea izan dezaten. Horan, ahaztu zer eta pentsatu zertarako. Adimen artifiziala bai, baina guztien onerako. Eta pertsona guztien onerako. Jaime, nire kasuan ez da oso ohikoa honelako elkarrezketak izatea utopien bila, benetan plazer handia oso atsegina izan da, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zuei ere, niretzatera atsegin handia izan da. Eta gogo handia daukagu, zu ikusteko, zuen kintza begiratuko du YouTubeen, zuen ekarpenak ezagutzeko. Benetan, oso atsegin handia izan da niretzat. Bai, gero arte agur, eskerrik asko, agur. Benetan zoragarria izan da, berarekin hitz egitea, eta hemen edukiko dugu, Wikinen, plataforma honetan, Jaime edukiko dugu, Jaime García Cantero, beste hainbat profesionalekin batera, teknologia eta innovazioari buruz. Gure lehenengo saioa izan da, hemen Wikin TVn, baina astean zehar, esan dizugun bezala, beste protagonista eta gai interesgarriak izango ditugu hemen. Eskerrik asko, eta beste bat arte.